Egunon, elkartu geha, arrisku egoeran dauden gazte eta adingabekoentzat ingurune irekian gizarte heziketa zerbitzua kontratatzeko kontratazio maila. Orduan, hemen dakau intzaion balorazio txostena, kontratazio mailak aztertu eta onartu du. Bizitatzaile bakarra dakau, gure amets, gizarte elkartea, eta eman zaion puntuazioa izan da 32/49-tik, ezta? 29 puntu ateatza zazkan guztia eta 32 lortu ditu. Orduan, onartuta ikusita, pasatzen geha txosten ekonomikoa irikitzea. Hendako gure ametsena, identifikatu geha bi maikide, eta eskaintza irikitzeko. Bi dazkabi dokumentu. Hemen daukeu, bere eskaintza ekonomikoa, 52.000 eurokoa da. Bezakin bezagabe, ez du zehazten, bezakin dan edo, ez du nion jartzen. Ezek, non aipatzen du. Beste bigarren dokumentue dauke. Gauza bez, 52.000 euro. Ez da zehazten, bezakin hau bedan. Hau da indun eskaintza ekonomikoa. Eta, honekin bukatu eta temango deu saioa, kontratazio maila elkartu eta baloratuko du.